Amane, Andoni Iraola, Zurigorri, 2015 arte. Bai, jokalaria eta kluba akordio batera iritsi dira eta horren arabera Andoni Iraolak beste urte batez luzatu du kontratu Atletikekin. Beraz, jokalerri Zurigorria izango da 2015 urteko ekainaren 30 arte. Usurbilgoa pozik eta eskerroneko azaldu da Lezaman. Hau da Andoni Iraolaren 11. denboraldia lehen mailan. Lezaman 14 urte daramatza. Orain arte, 251 partidu jokatu ditu Atletikekin, eta oraindik gehiago jokatzeko aukera izango du ekainaren 2015 arte momentuz. Usurbildarrak 31 urte ditu eta urte beterako bakarrik berritu du kontratua. Berak horrela nahi izan duelako. Gaur pozik agertu da Lezaman. Bai, pozik, esan, nik behintzat nahi nuena zan. Kluba ere, ideia horretan zegoen, eta, akordio batera iritsi gea, beste urte bete jokatukot behintzat hemen, eta, egia esan, posik egoteko moduko albistean iretzat. Andoni Iraolaren kontratu luzapena jarraitzaile guztien ahotan egonda. Gaur Lezaman bildu diren jarraitzaile Zurigorriak pozik agertu dira, gaur goizean Atletikek eman duen berri honekin. Oso ondo. Niretzat, uste dut bai, ja azkenen urte Atletin eman behar da bezala. Iraolak, eta nire gustatzen zait, personalki, eta, pozik. Gaztentzako eta Atletiken zalentzako, bai, horrena da, polita da ere.